Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztiei eta ongi etorriak Xaloa telebistara. Gaur maiatzak 3 dugu, asteazkena, egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Gaurkoan bi gonbidatu izanen ditugu elkarrizketen tartean, lehenik eta behin liburu baten aurkezpenarekin hasiko gara, Miren Garate izanen dugu, Ekaitzaren Zipristinak liburuarekin, eta ondoren Nafarroako administrazioa eta euskararen inguruko harremanaren inguruan hizketan arituko gara Fermin Zabaltzarekin, administrazioan euskaraz taldetik. Gaurkoan zaratak tartean musika on izanen dugu eta bertan aurkantari jaialdia ikusteko aukera izango dugu. Aurrera egin dezagun egunero bezala egunkarietako azalekin, Diario Navarra lehenik eta behin. Lerroburu nagusian ekonomia kontuak, Nafarroan 15.000 familiek etxebizitza aldatu behar izan dute krisiaren arrazoi ekonomikoengatik. 3.000 pertsonek etxe kaleratzea jasan zuten eta horietatik 75% hipoteka ez ordaintzagatik jasan zuten egoera hori. Bestalde, gaurko argazki harrigarria eta polita dugu gaurkoan, Diario Navarra egunkarian, azken argazkia handitasunean, Javier Camacho iruindarrak ateratako argazkia dugu, Ueli Estek Suitzako alpinistarekin egon zen istripua izan baino egun bat lehenago, eta argazkian ikusi ditzakegu barkatu Nubtxeko ruta aztertzen Estek eta Graziani alpinistak. Bukatzeko beste albiste bat azalari begira, Saidek Carlos Hirugarrena zinemak bota eta etxebizitzak eraikitzea planteatu du. Diario Notizia egunkariarekin aurrera eginez, Lerroburu nagusian politika kontuak, alderdi guztiek azalpenak eskatu dizkiote Espartzari. UAGN eta Ultzama kasuengatik izan dira azalpen eskakizun horiek, alderdiek kezka aurkeztu dute kasuaren larritasunagatik. UPNeko presidenteak adierazi du ez duela inolako irregulartasunik egin. Eta gaurkoan etxebizitza kontuak protagonista nagusi baita ere Diario Notizias egunkarian, argazki handi batez lagunduta, Nafarren 85% bere jabegoko etxe batean bizi da. Alokairua aukeratzen dutenen 51%ak iturri urriengatik egiten dute, eta erosketa ez da gazteen lehen aukera gaur egun. Argazkian Donibane auzoko hainbat etxebizitza ikus ditzakegu, eta bukatzeko kiroletako protagonista aste honetan Abel Barriola daukagu, pilotaria, bizitzan ikasi dudan guztia pilotak eman dit. Horiexek beraren adierazpenak. Eta gara egunkariarekin aurrera jarraituz, Lerroburu nagusian ezbehar baten berri ematen digute, bikotekidea bilatzen ari dira, eibartar bat eta haren semea Madrilen hiltzeagatik. Hainbat labankada jasota, Raquel López 54 urtekoa eta haren semea 12 urtekoa Alkobendaseko etxean hildak aurkitu zituzten. Gaurko argazkiko protagonistak argentinarrak ditugu, 40 urte 122. biloba bilatzen, horixe dio Lerroburu nagusiak, Plaza de Mayoko mobilizazioek 40 urte betetzen dituzte egunotan, eta erreportai zabala izanen da gara egunkariaren barrualdean. Beste bi albiste nabarmentzekoak azalean, politika kontuak batetik, EAJak Rajoyri baietza emango diola argi dute alderdi guztiek. Eta bukatzeko Bilboko erasotzaile fascista Sevillan atxilotu dute 5 egun ondoren. Berria egunkariaren azalarekin aurrera jarraituz, Lerroburu nagusian gaurkoan Madrilekin kupoari buruz 15 urterako bake fiskala ia hitzartu du Jaurlaritzak. Josu Erkoreka bozeramaileak jakinarazi du aurrera pauso nabarmenak egin dituztela azkeneko egunetan kupoari buruzko akordioan. Albiste ekonomiko garrantzitsu baten atarian gaude, horiexek Erkorekaren hitzak. Eta gaurko protagonista argazki handi batean gainera,
Esparza dugu, UPN-ko presidentea, Esparza iruzurrek inguraturik, UAGN sindikatuak prestakuntza ikastaro batzuengatik irregularki jasotako diruen berri bazuen UPN-ko buruak, baina ez zuen neurririk hartu eta Ultzamako biometanizazio plantako kasuan zuzenean esku hartu zuen UPN-ko zuzendaritzako kide batek. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herri Irratiko lagunengana, 3 albiste nabarmentzekoak, batetik Comisiones Obreras sindikatuko komunikazio arduraduna izanen da Joseba Ezeolaza. Bestalde, emakume abertzaleen topaketa feministak izanen dira, larunbatean Berriozarren izanen dira, eta bukatzeko Eneko konpainsen tortura salaketa berriz ikertuko dute epaitegiek. Maiatzak 3 dugu gaurkoan asteazkenei, ikus dezagun zenelako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko, Txalo Produkzioa konpainiak Jasmin Arrezaren Jainko basatiak tauloratuko du gaur Nafarroako Antzerki Eskolan. Udalaren antzerki aroa zikloari amaiera emanen zaio emanaldi honekin, arratsaldeko 8etan eta sarrerak 8 euroan daude salgai. Bestalde, Ibai Ertzean jaialdia egingo da maiatzaren 15etik 20era Sanduzelain, musika emanaldi, lantegi, zinema eta hitzaldiak izanen dira. 18 jarduerak doan izango dira Biurdanako zubipean, Karrikagunean, San Jorge ikastetxe publikoan, kaleetan eta Joakin Maia musika eskolan. Bestalde, Iruñeko Antzinako hiltegiaren eraikuntzen suntxiketa eta gero, hainbat eremu berri sortuko dira. Besteak beste parke bat eta ekonomia jarduerak egiteko eremuak eginen dituzte. Hezkuntza ingurumen museoarekin aurrera eginez, hitzaldia izanen da gaur bertan, energia subiranoa lortzeko konponbideak landuko da. Hitzordu arratsaldeko 7etan izanen da eta euskaraz. Iruñeko udaliburutegiek bestalde Hego Ameriketako kultura zabalduko dute hilabete batez, Hego Amerikako elkarte eta pertsona desberdinek parte hartuko dute bertan. Eta bestalde Arrosadiako Zibiboxean gaur konpromezu pertsonalaren inguruko hitzaldia izanen da arratsaldeko 7etatik aurrera. Eta Iruñarekin bukatzeko, udaltzaingoak 4 pertsona atxilotu ditu alkoholaren menpegideatzagatik eta harrapaketa arriskuengatik aste honetan. Iruña alde batera utzita joan gaitezen asteazkenero bezala, lehenik eta behin Eguesibar aldera. Eguesibarko udala kulturako eta festetarako delegazioaren bitartez, Sarrigurengo 2017ko festak iragarriko dituen kartela sortzeko lehiaketa baterako deia egiten die Sarrigurengo haur guztiei. Bestalde, hainbat mendi proiekzio izanen dira udaletxeko osoko bilkuren aretoan, aste honetan bertan maiatzak 5-8etan Zigor Iturrieta izanen da, maiatzak 11 arratsaldeko 8 laurden gutxitan Txispi Bermejo eta maiatzak 18 arratsaldeko 8 laurden gutxitan Espantika. Bestelako kontuekin aurrera eginez, Nafarroako Berdintasunerako Institutuak Nafarroako Foru Komunitatean emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna bultzatu eta sustatzeko proiektuak garatzen dituzten emakumeen elkarteei eta irabazi asmorik gabeko bestelako elkarte edo entitatei diru laguntzak emateko deialdia argitaratu du. Hidalgo Eborrialdean dituzue xehetasun guztiak. Eta aurrera egin dezagun Etxauriko Ibarrarekin, zerbitzuan hitzak behin betiko zerrendak izan gaien onartuen eta baztertuen behin betiko zerrendak eta baita probaren data onartuen eta baztertuen behin behineko zerrendak zerbitzuan hitzak instantzia argitaratu dute. Bestelako deialdiak ere baditugu, esate baterako Etxauriko igerilekuetako sorosle izateko izen ematea, udalean egin beharko da maiatzaren 2tik 19 eta data berdinean ere Etxauriko igerilekuko taberna alokatzeko eskakizunak egin beharko dira udalean. Eta bestalde, datorren hilabetean Etxauriko bigarren eskuko lehen azoka eginen da ekainaren 3an arratsaldeko 4etatik 8etara Etxauriko plazan.
Eta bukatzeko joan gaitezen Galarreko zendea aldera, hainbat udalerritan bezala hemen ere zirkulazio zerga ordaintzeko epea maiatzaren 31an bukatuko da. Magazinaren lehenengo zatia alde batera utzita, orain elkarrizketekin aurrera eginen dugu, gaurkoan bi gonbidatu, lehenik eta behin liburu baten aurkezpenarekin aurrera eginen dugu, Miren Garate izanen dugu liburuaren egilea, Ekaitzaren Zipriztina, krisia lantzen duen liburua. Eta bestalde batetik gaurkoan administrazio eta euskararen arteko harremana landu eginen dugu, Fermin Zabaltza izanen dugu administrazioan euskaraz taldetik. Eta bestalde zaratak tartean gaurkoan musika on izanen dugu, haur kantari jaialdia ikusteko aukera.